Asier Borrero, Gregorio Escudero, Garikoitz Etxebarria, Faustino Marcos eta Irantzu Gaiastegi. Euskal presoak Euskal Herriratuko dituztela jakinarazi dute Espainiako espetxe erakundeek. Denak Eusko Jaurlaritzaren esku dauden espetxeetara mugituko dituzte. Espainiako kartzeletatik Euskal Herrira lekualdatzeko geratzen ziren 5 presoak dira. Eta modu honetan, Etxerat elkarteak eta Sare Herritara plataformak itxitzat jo dute hainbeste urtez luzatu den sakabanaketa politika. Sareko Joseba Azkarraga eta Etxerateko Jose Morales bozeramaileek aldarrikapen horren alde egin den lan guztia azpimarratu dute. Eta zoriondu egin dituzte, modu batean edo bestean, beren ekarpen handia naiz xumea egin duten pertsona guztiak. Dena den, haien esanetan, lana ez da bukatu. Aurrerantzean, presoen etxeratze prozesuan eragitea izango dute helburu, legeak zehazten duen ibilbidearen baitan. Presoei lege arrunt aplikatzeko eskatu dute eta aldarrikapen hori etxera leloaren bidez egingo dutela azaldu dute. Kaixo, eguerdion, Euskal Herritik kanpo geratzen ziren azken 5 presoak Euskal Herrira ekarriko dituzte. Modu horretan, 34 urtetako sakabanaketa espetxe politikari amaiera emango zaio. Etxeratek eta EH Bilduk erabakia ospatu dute, baina argi utzi dute oraindik badagoela lana egiteko presoen etxeratze prozesuan. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela Euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Euskal Herria Bilduk lehenik eta behin presoen senideekin partekatu nahi du postasun hori. Duintasunari eutsi diotelako, naiz eta milaka kilometro egin behar izan dituzten eta mota guztietako gehiegikeriak eta erainak jasan dituzten. Ezinbestean gogoratu behar dira hurbileko presoei animoa emateko errepideetako joan etorrian galdu ditugun senide eta lagun guztiak. Beti egongo zarete gure bihotzean, ez zaituztegu inoiz ahaztuko. Sakabanaketaren amaiera guztion konkista da. Bide luzea dugu egiteko, zalantzarik gabe. Gaur egun ere, salbuespeneko politikak daude presoen aurka, eta horiek ez dira aplikatu behar bizikidetza sendotzeko helburua erdiesteko. Iraganean pairatutako sufrimendu guztiak arintzeko bidea geratzen da. Baita oraindik dirauten batzuk arintzeko ere. Frantziako erretreten erreformaren aurkako mobilizazioek eta protestek ez dute etenik. Egunotan hainbat istilu eta protesta egon dira estatuko hainbat herrialdetan. Kaleko hainbat osagai ikusi dira sutan eta suhiltzaileak ere protestetara batu egin dira. Protestekin bukatzeko Elisabeth Bornek, lehen ministroak, oposizioko buruzagiekin eta sindikatuekin biltzea aurreikusi du. Asteetako protestak bertan bera uzteko itxaropenarekin. Eta UEMak udalerri Euskaldunen mankomunitateak batzar nagusia egin du larunbatean Azpeitian. Musika emanaldiak eta euskara eragileen mintzaldiak izan ditu hizpide. Aipatzekoa gainera aurten UEMak mankomunitateko atea ireki dizkiela beste 4 herriri. Arrankudiagari, Etxebarriari, Arrauziri eta Donesteberi. Horrela, 100 herriko langa gainditu berri du, baina ez daude konforme eta eragiten jarraitzeko asmoa dute. Lehendakariaren esanetan, euskararen aldeko adostasunak berritzeko garaia da, baina baita euskararen erabilera sustatzeko garaia ere.
eta Katuko Muinak taldea izan da Arabako bertso kuadrilla arteko txapelduna. Duela 2 hilabete hasi zen Arabako bertso kuadrilla arteko txapelketaren 7. edizioa eta asteburu honetan ospatu da finala Laudion. Erresala eta Katuko Muinak Gasteiztik eta izena pentsau bida Aramaiotik. Bertsoetan aritu dira taldeak eta azkenean 7. edizio honetan Katuko Muinoak taldea gailendu da. Nola esan zazu goian edo behan, nik nahiago izaten dut erdikaldean. Masajista zaidaro zuen bukaterako. Hori ez da izango gure kalterako. Krisarekin hasita inora ez goaz, nahiago margotzea hori koloreaz. odei baten itxura pentsatzen ari naiz. Borobilago ikusten dugu guk hori maiz. Egun eguzkitxutan presentea dago, Eta hotzetan ere egin daba klaro. Bueno, obiektu handi edo da txikia, Ez dela objektua jo ez mania. mania persekutoria ari zait gaur sortzen. Ez gutxienezuk hori baduzua faltzen. abitza izango da orduan hitz hori. Ez antia entzun behar duzu ongi. Niko izplatanoak marrotu nitzake, Baina animaliek ez dute kalte. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Etxeratek eta sarek presoei lege arrunta aplikatzea izango dute helburu hemendik aurrera. Espainiako espetxe erakundeek azken 5 euskal presoen euskal herriratzea iragarri zuten ostiralean, eta Bingen Zupiriak Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi zuenez, urte askotako lanaren emaitza da hori. Haren esanetan, gaia beti egon da jasota EAJ eta PSeren gobernu hitzarmenetan, etak jarduera terrorista utzi zuenetik. Zabaldu dezagun, laua izaetara, dispertsioarekin amaituko dugu, danon artean lortuko dugu. Azkenean iritsi da, aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaieran iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Milaka kilometro egin ditu. Dozenaka istripu gertatu dira. 1000 gora zauritu egon dira. Eta ezin dugu ahaztu 16 lagun galdu ditugula. 16 pertsona gelditu direla bidean. Euskal presoen sakabanaketak hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu. Oraindik ere emateko dauden beste pausuen bidean eta konpromisoan jarraituko dugu. Zeukan zentsurik eta ondo dago. Ez dut uste ospatzeko gauza bat danik eta ez ziklo baten edo era baten amaieri.
Frantziako pentsio reformaren aurkako protestek ez dute etenik. Azken egunotan istilu larriak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Hori dela eta Elisabeth Bornek, Frantziako lehen ministroak, oposizioko buruzagiekin eta sindikatuekin biltzea aurreikusi du, protestak bertan bera uzteko itxaropenarekin, Aiara Durreta. Pentsio reformak tentsioak gogortzen jarraitzen du eta protestek gainera ez dute etenik. Istilu larriak izan dira egunotan Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Parisko gobernuak pentsio reforma 49.3 dekretu bidez onartu ostean egunero mobilizazioak izan dira. Eta testuinguru horretan Elisabeth Borne lehen ministroaren bulegoak iragarri du Bornek aurreikusten duela sindikatuekin eta oposizioarekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosahalmenari eta zerbitzu publikoari buruz izango direla jakitera eman du gaur goizean Frantziako gobernuko bozeramaileak. Krisi soziala eta politikoa eragin du pentsio reformak, baina gai hori baztertzea eztabaidan erabaki du Macronen gobernuak. Pentsio reforma onartu zuten bozketarik gabe 49.3 dekretu erabilita, eta horrek haserrea piztu du gizartean. Lege proiektua onartu ostean egunero protestak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Tentsioa gogortzen joan da gainera, istiluak izan dira, eta horren ondorioz 100 pertsona atzilotu eta zauritu dituzte poliziek. Asteartean alaber beste grebagun batera deitu du intersindikalak iparraldean zein Frantzian. Erreforma onartu zutenetik egiten duten bigarrena, baina mobilizazioak hasi zirenetik deitzen duten 10. Krisi politiko eta soziala eragin du pentsio reformak. Hala, Elisabeth Borne Frantziako lehen ministraren bulegoak iragarri du, Bornek aurreikusten duela oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosahalmenari eta zerbitzu publikoei buruz izango direla jakitera eman du goizean Parisko gobernuaren bozeramaileak. Hau da, baztertu dute pentsio reforma eztabaidagai izatea. Gaiz aldatuta, UEMak egiturazko neurriak eskatu ditu euskararen erabilera sustatzeko. 100 herriko langa gaititu du, beste 4 herri onartuta, Arrankudiaga, Arroazu, Donestebe eta Etxebarria. Horrela, UEMak Euskal Herri euskaldunaren orubeak sendotzeko konpromisoa hartu du. Ikusi. Eta gure lokanta berriekin amets egingo duten aur jaio berriak esnatu daitezela euskararen herrira eta zorioneko. Euskararen aldeko herri mugimendutik sortu zen. Euskaraz bizitzea erabaki zuten hainbat udalek eta horretarako zituzten zailtasunen aurrean elkartu egin ziren. Ilusio handiko ezin dela, bai matraka handiko epe bai. Aizarnazabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMa sortu zen, 1981an. Harrezkero, euskararen lurgunea zabaltzen eta sendotzen joan da, eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMa. Euskaraz bizi nahi duten udalerriei erantzuteko lehentasunezko 3 ildo estrategiko lantzen ditu UEMak. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Eskerrik asko orain arte egindako bideagatik, zorionak eta segi lanean. Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek protesta egin zuten atzo eguerdian Bilbon ELA eta LAB sindikatuek deituta. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Aiara. Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek mobilizazioekin jarraitzen dute. Denbora librea jarri dute erdigunean oraingoan eta LAB eta ELA sindikatuek deitu dituzten mobilizazioak. Igandean horrela mobilizazioa egin zuten eta denbora librearen balio azpimarratu zuten bertan. Lan hitzarmenen negoziazioak bloketuta daudela ohartarazi dute eta akordiora heldu ezean apirilaren 3, 4 eta 5 greba izango dute Bizkaiko merkataritza orokorreko beharginek. 8.500 langile baino gehiagori eragiten dieten hitzarmenak dira aipatutakoak eta aspaldi daude berritu gabe. Hala ohartarazi dutenez gainera aurreko negoziazio bileran patronalak kapilaren igoera eskaini zien, baina horren trukean udako larunbat arratzaldetan lan egin behar zuten beharginek eta sindikatuentzat hori onartezina da. Proposamen bat egin ziguten, KPIaren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da udako larunbat arratzaldeetan
lan egiteko aukera kontemplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko, baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldur handia dagoela, eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Eta guk hori nolabait blindatu egin behar dugu. Azkenean, hitzarmen sektorialen indarra da, bere lan zentroan bakarrik dagoen pertsona horrentzako ere zorua eta babesa dela, eta guk hori izaten jarrai dezan nahi dugu. Oso denbora libre gutxi daukan sektore bat da, ordutegi komertziala kontziliatzeko praktikamente zinezkoa da, eta orduan sektore honetan daukaten arnaz gutxi hori hain zuzen dira udako larun bat arratsaldeak eta hitzarmenak urtean ematen dizkien 4 larun bat libreak, 4 bakarrik. Orduan udako larun bat arratsaldeak arriskatzeak asko suposatzen du. Arabako Foru Aldundiak etxean bai proiektua martxan jarriko du apirilean. Etxez etzeko zaintza eta teknologia bilduko ditu proiektuak. Eta naiz eta hasiera batean proiektu pilotua izango den, aurrerago 50 urteko pertsonei eta desgaitasunak dituztenei eskainiko zaie. Profesional talde batek plataforma baten bidez arriskuak detektatu eta pertsona bakoitzari jarraipen zuzenagoa eskainiko diote. Bestetik, Araban Areta ikastolako 2 urteko gela ez ixteko manifestazioa abiatuko dute asteburu honetan. Aurreko astean Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak gela horren itxiera iragarri zuen, bertan 2 ume bakarrik daudelako. Manifestazioa Areta auzotik Laudioko herriko plazara abiatuko da. 100 pertsona bildu ziren asteburu honetan Aretako ikastolako 2 urteko gelaren itxieraren aurka. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak iragarri zuenez, gelak soilik 2 ume biltzen dituenez itxi behar da. Ikastolako guraso elkartea horren aurka azaldu da. Izan ere ez du ulertzen zergatik ez diren 3 urteko eta 2 urteko gelak nahazten 2 familia horiei aukerarik gabe ez uzteko. Hori guztia ikusita guraso elkarteak manifestazioa antolatu zuen ostiral arratsaldean. Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari eskatzen diogu atzera egin dezala 2 urteko gela ixteko erabakia. Hori guztia esan da, irakaskuntzaren aurkako eraso argia dela ere uste dugu. Urte batzuen buruan ikastetxe txikiak ixten joan eta hezkuntza makrozentro batean zentralizatzen baitu. Eskolako komunitateak salatu duenez, erabaki hori ikastola ixteko lehenengo urratsa da, eta hori saihestu nahi dute. Hori dela eta SOS Areta ikastola plataformak sinadurak biltzeari ekin dio, Aretako eta Laudioko 16 saltokietan. Horrekin batera Hezkuntza Sailburuarekin, Jokin Bildarratzekin, bilera bat izatea eskatu du. Elikadura osasuntxoa eta osasungarria lortzeko bidean ikastetxeetan sukaldea egotea ezinbestekoa dela deritzo hainbat ikastetxe publikok. Hori dela eta 15 ikastetxek eskaera amankomuna egin diote Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari. Egitasmo aurkezteko prentsaurrekoa egin dute gaur goizean eta bertan izan da Aiara. Konta iguzu, zein da azken berria? Eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari 17 ikastetxe publikok. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak.
Hori nahi dute eta hori lortzeko bidea lehenengo urratsa eskoletan sukaldeak egotea dela deritzote. Horretarako gure platera, gure aukera izeneko kanpaina abian da eta mugimenduari esker dagoeneko hainbat urratz eman dira. Adibidez, 2019-2023 hezkuntza azpiegituren planak jasotzen du 6 sukalde eraikitzea, baina momentuz soilik 2 eraiki dira. Horregatik diote ordezkariek urratzak ematen ari direla, baina oso moteldoa zela. Lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari, eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Dena den, argi dago alde batetikan aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak dauka da, baino egia da pausoak motel doazela. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu hezkuntza sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Antzerkiaren nazioarteko eguna ospatzen da gaur eta horren harira Maialen Marinekin egin dugu hitzordua. Maialen Iruñako Gaiarre Antzokiko komunikazio arduraduna da eta egun honen ospakizunaren bueltan antzokiak eskainiko duen programazioa kontatuko digu. Horrez gain, antzokiko publikoa nolakoa den ere kontatuko digu. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da. Eta Gaiarre Antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzezlana plazaratu zuten. Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza. Eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, todas las canciones de amor Antzezlana izan zen. Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da. Bai antzerkian, bai telebistan. Baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat ezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta humorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre Improvisa Antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre Antzokiak 1851 urtetik. Eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen Besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da. Umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Hernanera egingo dugu salto orain, izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta trans pertsonak aitortzeko xedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisitak egin dute herritarren parte hartzearekin.
eta Gudarien plazan hasi eta Kulturarteko plaza feministaraino egin dute. Ikus dezagun. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko. Hemen atzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi danik sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezko aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Esaten genuen, zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta bueno, batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitzea egun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izan aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak iten eta lanak iten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, emakume langileen, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015era Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta libre zialako ere hortan, ez? Elkargune bat zan, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Eta, orduan, 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu da egitera. Eta bihar martxoako 28 geltokia saio berria estreinatuko da Hamaika telebistan. Aritz Gamboak aurkeztuta ekonomia jasangarria, errezetak, solasaldiak eta kontsumo arduratsua izango ditu ardatz besteak beste. Emisioa asteartero izango da gaueko 10:00. Nondik gatozen begiratuz, nora joan nahi dugun jakiteko, ez? Horretarako gelditu egin beharra dago, hausnarketa espazio bat sortu beharra dago, eta hori da geltokia, ez? Geltokia da gelditu eta nora joan nahi dugun jakiteko eremua. Eta topaleku horretan gogoeta guzti horiek bildu nahi ditugu. Gizarte eredu bati begira, ze alternatibak daude? Eta horren inguruan gogoetak egitea. Ez gogoetak bakarrik, baizik eta gainera alternatibak erakutsiko ditugu, alegia gogoeta horietatik abiatuta, dauden praktika, egitasmo, proiektu guztiak ezagutuko ditugu, eta horren beharra dagolako hain zuzen ere egiten dugu programa hau.
Eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Gaurkoan Mitxel Lakuntza Elako idazkari nagusiarekin izan gara. Iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Mitxel Lakuntza Ela sindikatuko idazkari nagusia dugu, beraz ondo etorri gurera. Eta hasteko apur bat agenda politikoak markatzen duen galderari helduko diogu, ez nola sarek eta etxeratek iragarri duten sakabanak eta politikaren bukaera, nolabait esaterren sindikatutik ez nola heldu diozue albistoni edo nolako jarrera? Esango nuke sarek esandakoarekin bat gatozela. Ustute albiste hon baten aurrean gaudela, halakotan ere begirada retrospektiboekin begiratu behar da jakiteko hemen ze gertatu den hainbat urtetan eta zenbat sufrimenduak ekarri duten halako neurriak, eta esango nuke hori albiste hon baten aurrean gaudela, eta gogoratu behar dela hemen ere oraindikan salbuespen egoera baten gaudela. Eta graduen progresioari buruz hitz egiten dugunean, oraindikan hor ez dela ematen ohiko legeldiaren aplikazioa, baizik eta beste bat, ez? Eta orduan, esango nuke ere bai, dispersioaren edo sakabanaketaren bukaera horretara iritsi baldin bagara ere, oraindikan badaudela kaleratzeko eta aldarrikatzeko hainbat kontu. Gero honekin, azken asteetan izan ditugun beste albiste batzuei erreparatuko diegu, izan ere, azken egunotan zaldutakoei begira Euskal Herria Bilduren ekin bidez, nolabait esatearren gutxieneko soldataren igoera bultzatzeko eskatuko du Jaurlaritzak berak, hau kritikatu egin duzuez, agian kokatuta ere hauteskunde garai batean, ez da, zer duzu esateko? Guk hemen esaten dugu, uste dut, desberdindu behar dela zen neurriekin lotuta dauden konpromiso batzuk eta zeintzu geratzen dien pixkat airean eta pixkat testuinguru elektoralen aurrean, ez? Eta esango nuke hau horietako bat dela, guk esan dugu hemen, zehazki zer da erabaki dena. Ez da zer erabaki, hemen inda halako, ez da, adierazpen hutxala, eta inongo konpromisorik ez daukana, ez? Eta hori da batez ere salatzen duguna. Gutxiengo soldatarekin ze pasatzen da, besteak beste ez daukagula hezkuntzarik horretarako, ez? Eta adierazpen horretan ez zaio, ez da estatuari ere hori eskatzen. Estatuak ezarri dezake hori nahi duenean, ez? Hori erabaki politikoa da. Hemen ordea ez daukagu horretarako eskumenik, eta hori da eskatzen geniena, ez? Behintzat bat eskatu jozue, estatuari behintzat kompetentzia hori, eskumen hori, eta gero bestalde ere bai hemen badago hipokresia dexente bai. Hor sinatzen duten alderdi batzuk, beste Eusko Jaurlaritzan daudenak, EAJ eta PSek bain bere ardurapean langile mordoa dute. Langile publikoak eta azpi kontratatuko langileak. Langile horiei ez zaie gutxiengo soldata hori ezartzen. Besteak gainera da, ez dela jartzen ez da zenbaki bat, guk esaten duguna hemen 1400 gutxiengo soldata izan beharko litzatekeela hemen ezarri beharko luketena enpresak, ez? Baina hori ordea ez da hemen ez da adierazten dena, ez? Orduan, esango nuke hori, beti esatuz, positiboa izango da honetaz hitz egitu, bai, baina horretan geratu gara, ez? Eta batzutan ere uste dutelako ematen zaiela, beharrez duten dimensio bat alako neurri propagandistiko batzutan. Izan ere orain gutxi ere, Espainiako gobernuak berak aurrera eraman zuen gutxieneko soldataren aldaketa politikoa bera. Eta hor, bertatik Euskal Herriko sindikatuek, alderdiek salatzen zenuten nola amotz geratzen den, ez? Eta alderdi politikoek hor bai eskumenak eskatu izan dituztela, hala ere ze aukera, ez? Zabaltzen dira hortan, izan ere Euskal Herriko pentsionek ere esaterako bai Nafarroako eta EAeko gobernua eskatzen diete konpentsatzeko, ez? Zifra horietara heltzeko. Baita ere, hori da ere egin daiteken, eztabaida hori gehiago ematen da pentsio eta hitz egiten dugunean, baina langile publikoekin ere bai. Eta guk gutxiengo soldatari buruz
hitz egiten dugunean, beti esaten dugu, bi arazo dauzkagu. Batetik, hori, leheno aipatu dizudana, ez daukagula eskumenik hortan, eta bigarrena, kasuntan, hemen dauden soldatak bajua diela. Osa, esan dute, kasuntan Nafarroko Gobernuak, edo Eusko Jaurlaritzak ere bai, ezartzen dituenak beraien langileen artean, ez? Orduan, gure ustez hemen, hori, aitzaki batzu jartzen dira mahai gainean, baina gure gobernuek egun egiten dena baino gehiago egin dezakete inongo dudik gabe. Ez hor batzuek eskumenez hitz egiten dute, eta bestetik esaterako Elkarrekin Podemosiuk, legebiltzarretik, pilotapurrat patronalaren gainean jarri du, esanez, soldata horiek ezin daitezkela igo patronalak ez duelako uzten. Bai, hemen Podemosek esaten duena da, beraiek aipatzen duten beste elementu bat, egia da legez egin daitekela akordio bat sindikatu eta patronalaren artean, ez? Lanbide akordioa deitzen dena, eta beraiek ere esaten duten bezala, arrazoi dute hortan, patronalak ez du nahi. Eta hori da oztopo bat, esango nuke bi oztopo direla, bat gure gobernuak beraien eremutan ez dutela hori ezarri nahi, eta sektore pribatuan patronalak ez duela nahi. Hori da errealitatearen argazkia, ez? Orduan, guk kritikatzen duguna da, argazki horren aurrean halako mezuak zabaltzea, ez? Ematen duena, hori azken finak hasi akordio bat dagoela, eta ez dakizte konpromisu lotesleak jarriko dien martxan, ez? Eta lehen esan dudan bezala hor ez dago ezer, da adierazpen bat besterik ez. Eta patronala aipatu dugula, ez? Jarrera aldaketarik espero dan, ez dakitez batez ere, ikusita nola krisialdi, ez? Anizkoiz batez hitz egiten da gaur egun, eta patronalaren jarrera orokorrean, ez? Langileen lan hitzarmenei dagokienez esaterako, ez? Blokeatze egoerak askotan eta azken urte luzetan salatu izan dira, hala ere jarrera badirudi, ez? Sektore askotan esaterako feminizatuetan, ez? Bazabiltzate greban ez dakit, ez? Izan garbiketa sektorea eta antzeko beste hainbat, hala ere patronalaren jarrerak berdin jarraitzen du, baina agian bai eskatu behar da dagoeneko badela momentua aldaketetarako. Bueno, bai, esango nuke hori dela gure aldarria. Eta zuke deskribatuzun bezala, patronalaren jarrera oso itxia da. Eta are itxiago, zuke aipatu duzun bezala, sektore feminizatutan. Ikusten baldin badugu gertatzen ari den hitzarmenen negoziazio horietan, ikusten duguna da, beti, sektore feminizatutan gehiago kostan zaigula akordiotora iristea. Eta hori ematen da ere, patronal publikoa direnean gobernuak, aldundiak eta batzutan ere udaletxeak, eta sektore pribatuan ere bai, hitz egiten baldin badugu residentziei buruz, merkataritza, ostalaritza, etxez-etxeko laguntzan. Sektore horietan beti dago blokeo bat, eta guk argita garbi esaten du, hau da, emakumeak direlako, eta patronalak bere posizioa horretaz baliatu nahi duelako. Eta posizio horrek gaur eguneko testu inguruan ez zera arrisku dakartza? Arriskua esate duzu patronalaren posizioaren bueltan. Bueno, arriskua erabatekoa, esan nahi dut, halako testu inguru batean jakinda ere, ze krisi batez ere inflazioaren inguruan eta energiaren krisiaren inguruan gizartea ze puntutan dagoen eta zeintzuk diren zailtasunak, patronalak zer egiten du? Blokeatzen duen heinean hitzarmenak soldatak ez digotzen, eta horrek pobrezia dakar. Eta guk salatzen ditugun idei nagusien artean hori da pobretze fase batean gaudela. Hori da arriskua pobretze fase horretan are gehiago sakontzea. Eta pobretze fasea aipatu duzula, lehenago ere ez, pentsioez aritu garela labur, horretan sakonduz, iritsi da eskribaren proposamena bera, orain badabil, abesak lortu nahian, kritikatu egin duzue ere ez, proposamena bera ez, aurrera pausoen falta nabarmen bategatik ez, zer mezu hor zabaltzeko? Bueno, hemen, esango nuke ezkerretik eta sindikalismotik ere bai irakurketa kritikoak egiten ditugunean, normalean arazo handiak izate ditugu gure argudioak plazaratzeko edo zabaltzeko, edo bintzat ere konpetitzeko beste argudio batzu mahai gainean jartzen dituzten horiekin, ez. Hemen zer pasada, kasuntan, estatuan gobernua eta UGT eta komisionekin egin da akordio zabal bat, aurre ikusi behar dena da ere bai beste alderdi batzuk horretan gehitzea, eta halako adostasunak ematen direnean,
esaten dut, zaila egiten zaigu behintzat plazaratzea edo behintzat konpetitzea argudioen konparazio horretan, ez? Eta guk esaten dugu, behintzat, guazen ia tarte bat irekitzen diogu gure argudioai. Zer ukatzen dute horre, esango nuke, pentsio erreforma ontzat ematen dutenen artean. Badago adostasun bat, eta adostasun hori ematen da 2 puntuen bueltan, ez? Bat, ez dutela esaten hor murrizketari dagoela, eta aztertzen baldin bada erreforma hori hor murrizketak daude, eta bestea da, ez dela, ontez ere ez da zer hitz egiten, aurreko erreformetatik, aurreko murrizketatik ez dela neurri bakar bat ere indargabetu. Orduan, guretzako hori ez da nola nahiko azterketa bat, ez da nola nahiko irakurketa bat, ez? Eta guk esaten diogu Ezkerreko alderdiei eta Unidas Podemosi edo EH Bilduri esaten diogu maiz, behintzat esan zazue hemen dagoen guztia. Ez izkutatu, erreforma horrek dakan parte ilun hori. Eta guretzako parte ilun hori oso zabala da. Besteak beste, hitz egiten ari delako beste gauza batzu. Eta hemen esaten zaiguna da, 50 urte baino gutxo dauzkagun hori, murriztuko zaigula pentsioa. Luzatzen delako, 2040 urtetik aurrea, kalkularako erabiltzen diren urteak. Orain 25 dira, bere garaian 15 urte ziren, bere garaian 8 ere bai, eta orain eramango da 30 urte arte. Eta horrek jaitsiko ditu etorkizuneko pentsioak, ez? Bestalde zer esaten da horrere bai, ezue, pentsio publikoen gastua handitzen baldin bada eta tope batetik, muga batetik pasatzen baldin bada, murrizketa batzuk etor daitezke. Edo aukerak behintzat daude horretarako. Eta horretarako AIDEF egun existitzen den mekanismo, kontrol publikorako dagoen mekanismo bat, ematen zaizkie eskumen batzuk. Eskudantza batzuk. Eta orduan, hartzen baldin badugu neurri hori, kalkulurako hartzen diren urteak, pentsio publikoen muga, eta AIREFen papera, gauza ez da oso xamurra. Behintzat ez dute, behintzat gure irakurketatik ez dago hemen irakurketa positiborik egiteko tarterik. Horrek ez du esan nahi, behar bada, etorziteken erreforma pentsioa okerrago izaterik ez dagoenik, ez? Guk hori ikusten dugu eta aitortzen dugu, eta badakigu beste alderdi batzuk horretan jokatu dutela, baina horrek ez du erreforma ona bilakatzen, ez? Hori esaten duguna, eta guk eskatzen duguna da behintzat aukera bat erreforma honetaz hitz egiteko eta argudio guztiak behintzat ezagutzeko. Bai, ez gainera hor, Euskal Sindikatua zareten einan ez, Euskal Alderdiei eskariak egitea ez, normala da, eta batetik Euskal Herria Bilduk dagoeneko ez, eta aipatu duzunez ez, babestu egingo duela esan du, hor bada alargunen afera hori ez, horrekin egin duela publiko, euren asmoa eura, eta ero bada EAJ ez, oraindik ere ez, eta haure ere eskatu egin diezuela, alde ez bozkatzeko ez, zenatoki aurre ikus daiteke. Beraien esku dago, eta gu badakigu EAJ-ari buruz hitz egiten dugunean, jakinda ere zein den beraien historia pentsioekiko eta zein den beraien posizioa erraxago sartuko direla sinadura horretan, ez? Eta EH Bildurekiko bilatzen duguna da beste dialektika bat. Eta gure ustez, guk, zulen aipatu zu, ez, alargunen bueltan, eta guk ez dakigu hemen zer sinatu den, ez dugu ezer ikusi. Komunikabideetan esan da, badagoela akordio bat, ez dakigu aurretik sinatuta zogan, edo egun ja dekretuan sartuta gona, edo iragarriko den beste gauzaren bat. Guk ez dakigu zer den hori, ez? Eta aterratzen bada, aztertuko dugu. Baina guk badakiguna orain da, pentsio minimotaz hitz egiten dugunean, oso eskasak direla pentsio igoera horiek. Eta gaur egun aplikatzen diren reforma honek, dauzkan formula batzukin, hemendik 4 urtetara, oainikan soldata minimotik berako pentsioak izango dira. Pensio minimoak, 800 eta 700 euroko pentsioetaz hitz egiten ari gara. Orduan, gure ustez oso eskasa dira, kasu batzutan 10 euroko igoera da, urte batetik bestera. Orduan, iruditzen zaigu hori, nonbait ere, magnifikatu egiten dela erreforma honek izan ditzazken gaina puntu positibo horiek.
Bai, ez, bainera modu berean pentsiodunak eurak ere izan dira kexatu egin direnak, ez, eta gainera justo iritsi zen albistea, Euskal Herrian eta Bilbon justuki, ez, mobilizazio dinamika oso potente baten barruan zeudela, eta alaxe ez, modu berean kritikatzen zuten ere, ez, EH Bilduren jarrera bera, ez, elatik zer mezu zabaldu bertoko pentsiodunei eurari? Bai, nik uste bat egiten dugu, Euskal Herriko pensionisten mugimenduak esandako arekin, beraiek aldarri bat dute, aldarri nagusi bat, 1.080 euroko aldarria, gu 1.500 eramaten dugu aldarri hori ikusita gainera KPIa zenolako ibilbidea hartzen ari den, eta hori da beraiek esate dutena, oso argia da, beraiek esate dutena, hemen jakinda ere hartzen baldin bada reforma hori, ez da iristen beraien aldarrira, eta orduan egiten dutena, koherentziaz, kritikatzea, erreforma hori guk egiten dugun bezala. Eta pentsio erreformez hitz egiten gabiltzala, ez, Frantziara begira ere jarri behar gara une batez, izan ere, ikusi ditugu egunetik egunea titularrak, protesta kalean, asamblean barruan ere, ez, giro bat ere xamurra, eta hemendik jendeak hildo mobilizatzailea bera, ez, eta intersindikala egiten ari den lana bera, ez, enbidiaz ere ikusten duenik entzun dugu. Esango nuke hor, gertatzen ari den albisterik nagusiena hori dela, ez? Mobilizazio sozialak duen indarra, ez? Eta jendea antolatzen denean, jendea kalera ateratzen denean gauza baldintzatu daitezkela. Mantentza idei horiek oso importantea dira, ez? Eta halako gauzak egiten direnean, besteak beste ultraskuinei, indar ultraskundarrei kentzen zaie indarra agendatik, ez? Eta beste gauzetaz hitz egiten da, ez? Eta nik esango nuke hori dela albisterik onena, batzutan gero halako egoerek azalpen horiek izaten dute, jendeak esaten du, eta Frantziar estatuan zergatik jendea jubilatzen da 72 urtekin. Aurretik borrokarako tradizio bat egon delako. Eta egia da, eta hor Frantziar estatuan gauza bitxi bat pasatzen da, gero egia da ez dagoela sektoretan, sektore publikotan bai, edo garraioekin lotutako sektoretan bai, egoten dira grebak, baina enpresetan eta arlo pribatuan oso greba gutxi dago Frantziar estatuan, baina ordea, halako greba orokorretan eta halako gauza defenditu behar dienean indarre handia dago, eta ikusten dena da hori, ikusiko dugu, non bukatzen dena, eta ikusiko dugu ez jarraipena duten mobilizazio horiek, baina momentuz ikusi duguna da, baldintzatzeko agenda gai izan direla, gobernuak atera behartzen duela nahi ez duen bide batetik, eta ohikoa ez den bide batetik aprobatu izan du erreforma hau, eta, guk pensatu nahi dugu greba honek eta mobilizazio hauek jarraipena izango dutela, eta erreferentzia bat bihurtzen direla ere Europa osorako. Bai, ez da, aipatu zu justu agian frantziarren kultura, ez, halakoen aurrean, eta justu gai berdinaz, ez, eztabaidatzen aritu direla bai Frantziar estatuan beran eta Espainiako estatuan, hor, ze aukera ikusten dituzu, edo faltan botatzen duzue halako pultsorik beste aldean? Bueno, bestaldea da, aurrean bestaldeaz, zaitu dunan da Espainiako estatuari buruz ari gara, ez? Argazkia argia da, ez? Leheno deskribatu duen bezala, gogoratu behar da hemen jubilatzeko adina 67 urtetan dagoela, eta kalkulurako hartzen diren urteak 25 urtetan dagoela, leheno esan duzuen bezala, eta horrek bere historia du. 2011an, egun esertzen diren horiek reforma hau sinatzeko, hau da PSOE, UGT eta Komisionas, garai hartan eseri ziren ere bai, sakoneko reforma bat egiteko, eta horren ondorioak ordaintzen ari gara, orainikan, eta horrek ahalbidetzen duena, horrek ez dakit, azaltzen duena da, askotan sindikatu honek egin duen kritika, ez? Elkarrizketa sozialaren kritika, guk esaten duguna, sindikatuak ez gaude hemen mai antzu eta utxaloitan esertzeko, baizik eta lantokitan egoteko eta jendea mobilizatzeko, ez? Hori da gure bidea, guk ditzen duguna da kontrapotereko sindikalismoa edo sindikalismo aldarrikatzailea, ez? Eta bestelako sindikalismo bat egiten denean, hau da, Espainiar estatuan egiten dena, pensatzea sindikatuak importanteak direla eta asko ateratzen dutela mai batean esertzeagatik, guretzako hori da oso irakurketa okerra, ez?
Eta halako gauzak hortikan esplikatzen dira. Espainiar estatuko sindikalismoa hori da. Eta hemen guretzako eta Euskal Herriaz hitz egiten dugunen, eta ardatza hemen jartzen baldin badugu, guretzako albistika honena da Europako greba gehien egiten den herrialdea Euskal Herria dela. Hori estadistikak hala esaten du, ez? Eta horrek esan nahi du ere hemen, batzuten galdetzen digute, aber zergatik hemengo soldata dien beste tokitan baino altuagoak, eta hoi da, bai, leheno Frantziar estatuan hitz egiten genuen bezala, borrokarako traizio bat. Bai, ez, eta gainera orain protestez eta grebez gabiltzala azken urteetan horre pultsua edo bintzat jo puntua osasun gintzan izan da, ez? Batetik EAEn eta bestetik Nafarroan, ez? Azken aldiko protestak bintzat ez hor da fokua, eta hemen hainbat albiste iritsi zaizkigu, ez da? Hasi zen medikuen sindikatua bere aldarriekin, gero sektore publikoko ez, beste hainbeste ikusi zuten nola desbiratu egiten ari zela osasun bidearen edo osasun gintzaren eztabaida bera, eta oraindik ere ez, baditugu hor akordio berriak, grebarako deialdiak sindikatu batzuk atzera egin dutela, eta hala ere ez, elakune honetan beste sindikatu batzuekin batera, aprilaren 4ako greba deialdia bere horretan, eta horri heldu egiten dio, ez? Nolari zarete bizitzen guzti hau, ez? Izan ere, batzutan zaila ere bada ulertzen kanpotik. Nire gustot, erraz ulertzen dena da osasun gintzan gertatzen ari dena, edo osakidetzan, edo osasun bidearen bilakaera txar horrekin gertatzen ari dena, erraz ulertzen da, ez? Hori da, gaur egun ez da gize inkesta irakurtzen nuen, eta hor esaten zuten hori, hiritarren artean, lehendabiziko postu dauden kezkak diela besteak beste osasun zentroen egoera, ez da, osasun publikoaren egoera. Hortikan hartuta, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan osakidetzan gai izan gara, azkenengo urtetan egoera hori, hau da, langile osasungintzaren deterioro hori eta langile publikoen eta osasungintzan egiten duten langile horien eskaerak erdigunean jartzeko. Eta hori lortu dugu greba eta mobilizazio mordo bat eginez. Hori ordea Nafarroan ez da eman. Eta Nafarroan egoera ez da ez berdina. Osasun bidean edo osakidetzan bizi den egoera oso antzekoa da. Baina han ordea, egon da beste posizio bat, eta gu kritikoa izan gara, beste lab sindikatuarekin, pensatzen dugulako, mobilizatzeko garaia zela, eta egin dena baino gehiago egin behar zena. Eta kasuntan ere ikusi duguna, eta guretzako oso albiste txarra da, jarrita zegoelako greba egun bat, aurreko asterako, eta deskonbokatu dute UGT eta labek. Orduan guk plantetzen duguna da grebarekin jarraitzeak, osasun bideako langileen arazoak ez direlako bukatu akordio horrekin, hau da, akordio horrek ez dauka inongo konpromisorik. Guk horrela aztertzen ditugu akordioak, konpromisoak baldin badago eta adukia baldin badago sinatzen dugu. Ez baldin badago, borrokan jarraitu behar da. Ez da besterik, ez? Eta hor kritikoa izan gara, beste, adierazpena besterik ez direla egiten, ez? Eta hor grebarako deitu ziren aldarri horietatik ez da bat ere akordio horretan jaso, ez? Orduan, gure ustez, eta irakurketa politiko bat egiten dugunean, kasu honetan LAB eta UGT sartu dira babestera parlamentuan, kasu honetan Nafarroko Gobernuak EH Bildu zeukan akordio bat. Jarrera hori nola uler daiteke, sindikatu hauen jarrera aldaketa? Ela eta laben arteko desadostasunak beti kutxa ezberdinetan sartu baldin daitezke desberdintasun horiek, bat izan da resistentzia kutxa, bestea lehia sindikala eta bestea autonomia sindikala. Eta guk nola ulertzen dugun autonomia edo labek nola ulertzen duen, ez? Eta gure ustez sindikatu batek izan behar duen autonomia da beti langileen interesen araberakoa, ez? Eta kasu honetan, gure ustez badago lotura bat, kasu honetan UGT PSOErekin eta kasu honetan labena EH Bildurekin. Eta hemen gauza batzuk lehenestu dute akordio politiko bat, eta uste dut oso albiste txarra dela, sindikatu batzuk babestu behar izan dutelako akordio politiko bat, akordio gutxala.
Eta ordea, txibite beraren edo bere gobernuen ibilbidea negoziaketa guzti hauetan ez nola egiten duzu horren balorazioa, ez? Izan ere, hasieran ez ikusten zen nola medikoen sindikatuarekin, ez? Kasik momentu batzutan ez eskutik ere bazindoa zela, gero aldatu egin ziren gobernuaren jarrerak, eta gero ez, oraintxe ere bazabiltza beste negoziaketa batzu ez. Bueno, esango nuke, hemen zoritxarrez sindikatu medikoa izan dela azkenengo hilabetetan atea den garaie. Kasuntan lortu du txibiteren gobernuak bat egitea beraien onartzea, obesan da, beraien aldarrikapenak, eta guk esaten dugu, medikuei soldatek igo bartzizkie, baina ez bakarri beraiei, eta guk nahi genuna zen akordio integral bat, akordio orokor bat, osasun bideako langile guztientzat. Eta kasuntan sindikatu korporatibo bat bakarrik beraien interesak lotu dituzte, eta guk kritikoa gara, txibiteren gobernuak hori ontzat eman duelako, baina gero baita ere, horretan ere aterazen Navarra suma esatea izue, nik babestuko dut gobernua honetara iristen baldin mazarete, eta bukaeran ere bai, Bildu horretan, akordio horretan sartu da, ez. Eta hau da, guk egiten dugun kritika bat, ez, diote, eta txibiteren gobernuaren balantzea baloratzen dugunean, guk ez dugu uste hemen hainbesterako aldatu direnik gauzak. Guk ez dugu patronala haserre ikusten, ez dugu Opus Dei haserre ikusten, ez ditugu interes ekonomikoak haserre ikusten, eta horiek haserratzen ez direnean zerbaitengatik da. Eta guk nahiko genuke Nafarroko gobernuak bestelako agenda bat aurrera bultzatzea. Eta osasunaren bueltakoekin lotuta, beste kontu bati helduta, orain mutualitateek langileen osasun arreta osoa eurengan hartzeko, proposamen hori zabaldu egin dute, badirudi Euskal Herriko bi gobernuei zuzendua dela, horren inguruan zer ditzozue? Aztertu beharko genuke ez daukagu zehazki informazioa badakitatera dela komunikabideetan, baina ez du aukerarik izan aztertzeko dokumentoiek eta horre esaten duena. Baina logika baten barruan sartu behar dira alako neurri politikoak, ez? Beti asmoa da, ia nola kentzen diozun osasun publikoari gaitasun bat, kasuntan ere langileon osasuna babesteko, ez? Eta kasuntan da, nola politikatik hartzen diren erabaki batzuk, kasuntan interes pribatutan edo patronalaren mesede horietara, hortarako, diote, hemen asko ikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan patronalaren kezka bakarra da absentismoa. Gero ez dute sakontzen ez absentismoa dagoen eta zergatik den, baina hau da berain kezka bakarra. Eta bukatze aldera, osasuna zaintzarekin oso lotuta dago, gero Frantziara begira egin dugu, alderaketa ere protesta handiez, eta orain gutxi iragan zen martxoaren 8 bera, eta hor mugimendu feministak zabaltzen zuen deialdia edo proposamena, greba orokor bat egiteko, zaintzaren aferarekin lotuta asko, eta hori ere bada zuen sindikatutik, beste esparru edo lerro bat landu egiten duzena, nola iristen diozue greba horri edo ze aukera ikusten diozue? Bueno, begi honez ikusten dugu, eta uste dute aukera bat dela erdigunean jartzeko zuk lehen esan duzun bezala hainbat borroka, ez? Eta egia da, zaintzaren gaia zaintza profesionalizatu eta hitz egiten ari garenean azkenengo urteetan garrantzia handiko borrokak izan direla, ez? Residentzietan eta etxez-etxeko laguntzan ikusi ditugu oso greba luzeak eta esaten digutena da hori dela, behintzat sindikatu bat izan da, aurkitzen dugun bide bakarra erdigunean eta agenda politikoan kokatzeko emakume langile horien aldarriak, ez? Orduan uste dut oso alde horretatik hori begi honez ikusten dugula, beraiek ere eta mugimendu feministak aipatu duenean esan duguen ikan zehazteke daudela gauza batzuk eta prozesu batean sartzen garela eta pensatzen du joango garela denon artean urrengo hilabetetan zehazten greba horren egun hortan egingo direnak eta bar, baina uste dut aukera badela ere halako gai zentral bat agenda politikoan kokatzeko. Honen inguruko berri gehiagoren zain hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker, gaur gurean izatearren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.es atarian daudela eskuragarri. Gero arte.
Zirni zinitin, mitili? Niski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz wifi seirekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 dendetan edo euskaltel.eusen. La Eskolta, Lizarran jaiotako punk musika taldeak bere lehenengo maketa atera du 2023ko otsailean, que comience la tempestad izenekoa. Eskorbuto, Cicatriz eta Black Sabbath bezalako taldeak erreferente izan da, soinu azkarra eta bizia egiten dute. Pau Berrueza bakarlari bezala hasi zen musika sortzen. Lizarrako kaleetan sortutako melodiak esperimentatzen. Gainera, proiektu ezberdinak ditu esku artean. Melokoton gigante taldearekin eta gaur egun zaunka musika taldean basu jotzaile moduan hasi da. Eskolta taldea gara, ni Oier basua jotzen dut, bera Sidrin abeslaria da, Patak bateria jotzen du, eta Bober hemen ez dagoela gitarra jotzen du. Eta hemen Lizarrako talde bat gara, eta hori da. Ala Eskolta izena jarri genion, gure lagun bat Moskor zebile, eta zegoelako, eta boligrafo batekin joten zen Lizarra sotik jartzen la Eskolta el Rey, Felipe VI drogas y rock and roll. Eta gero, la Eskolta el Reytik, la Eskolta gratu zen, eta horrela. Elkartu ginen, orain dela 3 edo 4 urte, eta Oierrek bizi zen etxean, hasi ginen gure lokala montatzen, la Casa Las Ratas, eta hor hasi ginen birziklatzen musika ekipoa, bateria baita ere, katxarro apurtuekin hasi nintzen. Makillekin eta argia pintxatuta. Hori bakarri gauetan, ensaiatzen genuen, farola pizten zenean. Eta gero elkartu ginen